ezagutzen zaitut? Nastu... Kales nastu naiz. Barkatu. Nire aita zara? Ez. Dulertu batzuk ezagutu nuen Maixa. Eta gure alabak jaio ziren gero. Jakina, zuen familia perfektua. Maixak asko maite zintuen, alaia. Baina gaizki zegoen. Oso gaizki. Zure gurasoekin uztea, berarentzat bere bizitza osoan egin duen gauzarik gogorrena izan da. Hautsita utzi zuen. Eta zergatik etzen itzuli nire bila. Itzuli zen. Baina zure gurasoekin ikusi zintuen. Nola behiratzen zizuten gurutzek eta inigok, zuen arteko maitasuna. Eta ezer esan gabe alde egin zuen. Maixa konturatu zen, zua zeneukala familia bat. Eta zu haiekin uztea. Okerrena izango zan berarentzat, baina honena zuretzat. Alaia, biratu niri. Nola banatuko zintuen haiengandik? Oso egoista izango zen beraldetik, ez? Eta inbeste maite baninduen, zergatik egin duzu alduzun guztia nik bera ez aurkitzeko. Arrazoi duzu. Ez dago ondo egin dudana. Baina Maixak oso gaizki pasatu du. Eta hainbeste urteren ondoren, hainbeste terapiaren ondoren, irribarrea berreskuratu du. Eta orain berriz, iragana hastea, denontzat honena zela iruditu zitzaidan. Niretzat izan ezik. Alaia, benetan sentitzen dut. Baina gauza bat argi eduki behar duzu. Zure gurasoek, guztiek, asko maite zaituzte. Maitasunitzak xuxurlatu, izarazpia oiunatu, entzun oraintzu. Ezin egin noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau bazen. Batzuk ez gara basakadiko gume motoak. Zerua da gure muga bakarra. Ez dut ulertzen zergatik deitu diezun, aita. Nik enuen bakarrik abestu nahi. Zuregatik egin dut. Niregatik egin duzu, bai, badakit. Baina fundazioarekin hitz egin behar duzu? Sentitzen dut, hori ezinezkoa da. Ezin duzula? Ez, maitea. Bale, agur. Ez dut ulertzen zergatik sartu behar duen muturra besten kontuetan. Horixe du espezialitatea. Orain uko egitea nire irudiaren txarra litzatekeela dio. Bueno, horretan arrazoi du. Ama ez dut bakarrik abestuko. Ezin diet hori egin nire lagunei. Ez kezkatu. Fundaziokoak konbentzituko ditut denok batera abestu dezazuen. Eskerrik asko, ama. Inbidia diot maleta berehala egiten duen jendeari. Nik azken unerako usten dut beti eta gauzak azten zaizkit. Hau ekarri dizut. Zuretzat egokia izango dela uste dut. Eskerrik asko. Ondo zaude? Haulen bailen amaitu eta zentrora eraman nazaten nahi dut. Zentrora?
gezurra zantzidaten. Denek. Agian ez zuten modu egokienean kudeatu. Baina maite zaituztelako egin zuten. Batzuek eta besteek. Berdin zait, enaiz inorekin fidatzen. Alaia sentitzen dut, baina ez zara zentrora joango. Honena izango duzu zuzenean etxera itzultzea. Gurutze eta Inigorekin. Zure gurasoekin. Hori ez duzuzuk erabakitzen? Ez. Baina psikologoak bai. Eta ziur gertatutakoa kontatzen diodanean nirekin ados egongo dela. Alaia. Bueno, azken eguna. Pena. Dita batean pasatu zait. Agur. Manaizten, galarako zorte hona opa digu. Ez duzu ezer utziko besteantzat? Ez da nire kontua izan, ados. Broma da, badakizu. Ba ez du bat ere graziarik izan. Ei, barkatu, baina ez da nire aitatxo izan fundazioa presionatu duena denak izorratzeko. Taldean abestuko genuela esan nion. Baina enekien ideia txarra irudituko zitzaionik eta gero sentitzen dut. Ez da zure errua, lasai. Baina amak fundaziokoekin hitz egingo du. Konponduko du. Ezagutzen duzu, Oso egoskorra da, bai. Ean horra usartzen den ez esaten. Ikusiko dugu. Oi, kaixo? Zer moduz? Bekari buruzko berri? Gaur esango didate sartzen naizen. Zergatik ari zara jasotzen? Azken eguna noski. Baina lasai, utz dezakezu dena hemen ez dugu behar. Etxean 40 metro karratuko sukaldea daukat. Poste naiz zuregatik. Barkatu, zure sukaldariengatik. Horri buruz hitz egin nahi nizun. Aitarekin hitz egin eta bere sukaldarietako bat utz dieztaguke maileguan egunero pare bat orduz. Ze iruditzen zaizu? Klasista, pertsonak ez dira maileguan uzten. Begira, Bosko, udalekoa amaitu da. Eta gurea ere bai. Ze? Inoiz baino beto gaudeta. Atzokoagatik baldin bada, bazkideak gara. Ez. Zuken hau zinez bazkide moduan tratatu. Bazkide izateko konfiantza behar da. Zorte hona izan, zu eta zure gezurra jasango dituen txefaren bila. Boskoko, bai esan? Boskoko kitxi egin du. Gaur ez dago eskaririk, Boskoko kitxi egin du. Itxi, porrot egin duzu ala? Aita, ez, txentxa bat zen. Zera, alderantzizko marketinga, badakizu. Bide batez, enpresa sendoago baterako pausua ematear nego. Handiagoa, familiarragoa. Zerbait esan nahi zenidan? Bai, aukeratu dut ordezkoa, eta ez zarazu. Zer? Bai. Ni ere zuek ikusteko irrikanago. Maite zaituztet, laizter arte, bai. Berri honak? Lea zen, gertatu den guztia kontatu diet, eta azkenean beraiekin noa porretara. Posten naiz. Aizu balaia, ez dizut esan, baina eskerrik asko. Eskerrik asko Manesek kalte egiten zidala konturatzen laguntzagatik. Nik enuen ezer egin, benetan. Zu bakarri bidali zenuen pikutara. Bueno, eta ze plan duzuzuk orain? Azkenean, enaute zentrora eramango. Ze ondo, poste naiz? Ni ez, baina naiz etxera itzuliko gurasoekin denak normal jarraituko balu bezala. Ja. Ta orduan ze egingo duzu? Haiekin ez joateko zerbait pentsatu beharko dut? Banku bat lapurtu dezakezu adingaben zentrora eraman zaitzaten? Bai, jakina. Bueno. Gero arte. Zati 5. 0,4. 0,4. Maitane, larrialdi bat daukat. Nik ere bai. 5 mai eta 2 mai zapi dauzkat. Zure ustez, toallak jarrizkero oso kutre geratuko da? Entzun,
Galan aitaren ondoan eseri behar dut. Bere ordezko aukeratu du eta en naiz ni. Sentitzen dut, pitxin. Boskokoren erruz da, itxi egin duzu ez da. Bai, mugikorra itzali behar izan dut, baina ez da horregatik, eta ezin dut ulertu, ez dago nire neurriko hautagairik. Nor aukeratu du? Osaba ez, Tanis. Sinesteak ere lanak ematen ditu. Bueno, ez kezkatu. Aldaketa batzuk egingo ditut aulkien banaketan, eta elkarrekin jarriko zaituztet. Non utzi du nire planina? Maitane, mugikorra utzi duzu? Hemen Bosko Núñez de Salazar? Nola janari eskari bategatik deitu duzula? Ez dugula eskari gehiago onartzen, itxi egin dugu. Nola abisatu gabe, oso argi utzi dugu gure web horrian. Haze edukazio falta. Uste dut badaukadala galarako itzaldia. Eta nik Alaiaren psikologorentzako txostena. Zeitxura dokonek? Haren musika zirraragarri eta alaia. Kepa oso alaia etzen ez? Ez zuen eriotzari buruz idazten? Bai, haren musika zirraragarri eta emozioz betea? Hobeto. Eta hau? Alaiak bilakaera positiboa erakutsi du. Hala, heldutasunari nola soziabilitateari dagokionez. Udalekuko arauak errespetatu ditu. Udalekuko arauak onartu ditu? Zenbat iesaldi egin ditu? Ados, hobeto ezabatzen badut. Garbira pasatu eta bidaliko diot. Nik hau amaitu eta Katerineko dituko diet. Hemen egon bartzuten honezkero. Uste nuen honezkero etzinela hemen egongo. Zurekin ez elkartzeko etorri naiz beranduago. Badirudi gauza bera pentsatu dugula biok. Nik alde egitea nahi duzu? Nahi duzun egin. Hasi ginen bezala amaitu behar dugu. Benetan, haserre. Ez da nire errua izango. Esan dizut ama konponduko duela. Biok dakigu hori ez dela gertatuko. Zorte hon galan. Maitane arazo badaukagu. Lasai konpondu dut. Norbaitek zerbait galdetzen badu, mai zapiak dira, ez gortinak. Katerinekoekin hitz egin dut oraintxe bertan. Ai, azkenean, noiz datoz? Inoiz ere ez. Zer? Bihotzekoak eman behar dit, esadazu ez hitzaidala ahaztu enkargatzea. Ez hitzaizun ahaztu enkargatzea. Horta zer gertatu da? Esan dute guk enkargua bertan bera utzi dugula. Zer? Zu izan zara? Ez. Badiotenez deitu egin digute eta guk enkargua bertan bera utzi dugu eta gainera oso bordeak izan omen gara eta ez dira inoiz gehiago etorriko. Guk bertan bera? Eta zer egingo dugu? Sukaldariek alde egin dute kontratu amaitu zaie? Maitane, hau desastrerako bidean doa. Ideia bat daukat. Ideia bat? Abisu bat, Happy Flower xamarra da. Apa. Sentitzen dut ez didazu beste aukerrik utzi. Kaka. Eu lertu duen. Sukaldera sartzea debekatuta zuten bi ikasleek sukaldea erabili dute. Ez, kontuz. Ez dute gure sukaldea erabili. Kanpingas bat zeukaten. Kanpingas bat? Baina dena segurua zen. Legez kanpoko negozio bat sortzeko? Legez kanpokoa ez, alegala. Ez legezkoa, ez legez kanpokoa. Boskoko. Sekulako arrakasta izan dute. Eta zuk lagundu zenien osasun ikuskaritza bat pasatzen adingabeak zirelako? Epaitu gabe, Leire, gogoratu. Epaitu gabe, pitxin. Maitane, hau oso larria da. Tira, exageratu gabe. Ia dena zuzen zuten behar bezala. Eta orain, proposatzen didazuna da, bi ikasloiek
gure galako cateringa egitea? Bai? Noiz hasiko dira. Biriki zergatik egin duzu. Zertaz ari zara? Zertaz ari naizen? Bai, hori galdetu dizut. Etxenidan berri txarrak emateko dituko, ezta? Ez, alarma fatxua. Txantxarik ez, Aner. Lapurtu duzu eskultura. Eskultura? Bai, hemen daukat. Ederki. Oraintxe joango naiz bila. Hala ere ezin dizut orain entregatu. Zergatik ez? Denbora gehiago behar dut. Zenbat? Ordu bete? Ba, ordu bete barru. Nire eskuan izan nahi dut eskultura. Bai, ez kezkatu. Izango duzu. Badakit zeintzuk diren ondorioak. Boskokoren beharra daukat. Aitane, badakizu itxi egin dugula. Ezin duzu ireki egun bakarrerako? Honekin? Nahiago pozoia jan. Bakontuz, zure mingainarik oske egin ezkero benetan pozoituko zarata. Mese, basakabirengatik egin behar duzue. Ez badago janaririk gala desastre hutsa izango da. Bai! Errebantxa? Bi partida galdu ditut. Badakin ez zerren ditu. Eta elkandora hau? Ze dotorea? ETB dator, eta jende garrantzitsua. Dotore joan behar dugu. Zu nola joango zara jantzita? Orain nagoen bezala. Ez dugu kantatuko. Nik baietz uste dut. Leirek hitz egingo du beraiekin. Guri laguntzen hain beste denbora eman eta gero benetan uste duzu engainatu egin gaituela. Eta Izar? Uste nuen gustatu egite zitzaizula? Gustatzen zitzaidan. Iraganean. Baina inbidiatxu hutsa da. Mesedez, txo. Ez izan umea. Ni hori berari esan behar diozu. Zuen arazoa da biok oso ego handia duzuela. Beraz, konpondu hori argi dagota gustatu egite zaizula. Eta lepoa jokatuko nuke, berak ere zu oso gustuko zaituela. Mese. Eta... Zartagin sorta honegatik? Maitane, aluminiozkoak dira. Altzairuzkoak balira sikiera. Ados, egingo dut. Basakabirengatik. Benetan! Mila esker, Roiane, mila esker. Ados, nik ere onartzen dut. Hori da espiritua! Basakabi! Kaixo, alaia naiz. Jakintzazu Epatxaideren eskultura lapurtu dudala. Banoa Basakabitik. Menurako zerbait dotorea behar dugu. Patea, frigituak. Eta gero zer, patata kalioliarekin? Ideia bikaina? Dotorea, ados. Ulertuta. Utzi guri. Bikain, umeentzako menua. Honetatik ez gara honik aterako. Maitane, oharra zuk idatzi duzu? Sentitzen dut ez didazu beste aukerarik utzi. Ginkana bat da. Kasualitatez etzen nuen burdintxo hartuko. Zertarako? Zaintzeko, garbitzeko edo beste zerbaitetarako. Pitxin, zuk badakizu burdintxo eskultura bat besterik ez dela, ez da? Ez duela zaindu beharrik. Bai, jakina. Burdintxo desagertu da. Zer? Non dago nire aurra? Uste dut lapurtu egin dutela. Ez gaitezen azkarregi larritu. Txantxa bat izan behar du. Poliziari deitu behar diogu. Hau, baiketa bat da. Maitane, eskulturak lapurtu egiten dira. Ez dira baitzen, ez da aur bat. Baina aur batek adinako balioa du. Gureak egin du. Zuk lasaitu egin behar duzu. Ziur nago agertuko dela. Eta bestela salaketa jarriko dugu. Baina orain, importanteena da
dena ondo dagoelako itxura eman eta galarekin jarraitzea. Ados? Bai, gala, bai. Hemen ez da ezer gertatu. Honekin ondo nago galarako? Oso marroi ederra da. Burdintxo gogorarazten dit. Ez, hau ez. Hau hobeto. Bai, beltza, hobeto. Zagartatzen da. Begira, Sentitzen dut ez didazu beste aukerarik utzi. norbaitek burdintxo hartu du eta oharra utzi du. Ez. Berriro ez, mesedez. Berriro. Uste dut badakidala nor izan den. Izenak du lehen letra, ezta? Bai, guazen. Badirudi mundu guztiak takiela nora doan, hain askarko horrika eta ni hemen gaur ere berriro geldi. Ezin segi abiaduraren aria, baina denek espero dute miraria, eta ni beste egun bat ez izilik. Denok begira bestearen atarira, zenbat dira, zer da zertan ari diret ezin egin, zuk inon zure kabia zezu aitz guztiak ezurrezkoak dira. Dira, son de mentira, mentira. Ez dakit zenbat denbora daramadan hemen, ez da inor etorriko eta eseri zaitez. Ez dakit zenbat denbora daramadan hemen, ez da inor etorriko eta eseri zaitez. Ez dakit zenbat denbora daramadan hemen, ez da inoiz inor etorri eta eseri zaitez. Ez dakit zenbat denbora daramadan hemen. Joan zaitezke. Arduratuko naiz ni. Hitza eman dut. Eta Nuñez de Salazar guztiok gure hitza betetzen dugu. Eta zergatik onartu duzu. Zera xola zaizkizu zuri basakabi eta basakabikoak. Ba, nik, benetan... Boskoko itxita dagoenetik aspertu egiten naiz. Hemen ez dago ezer interesgarririk egiteko. Enuen gutxiago espero zugandik. Azken tratu bat? Azken tratu bat. Dena emango dugu. Historiako katerinik onena egingo dugu. Hori data. Arrakasta gurea da. Bibagu! Ah! Mesedez, ez da gini. Hemen ez dago ezer, dena eraman du. Bizikleta guztiak estalpean daude. Ezin da oso urruti egon.
Nire orkatillakoa jarri bar genion. Kaixo, Arnaolt, aspaldiko... Ez, aspaldiko ez. Kaixo, Arnaolt, jauna, ongi etorri. Badak... Ze maitia? Benetan uste duzu fundaziokoa konbentzitza lortuko duzula. Egia esango izut. Ez dakit. Baina jende ulerkorra da eta saiatu egin behar dugu. Ze, Joritzekin gauzak okertu egin dira. Zer esan nahi duzu? Enaiz atzo jaioa maitia. Honezkero berdin dio. Hasi baino lehen amaitu da. Ospamendik. Anerren laguna zara? Segun. Berak bidali zaitu? Segun. Enago txorakeretarako. Zer dara masu motxidan? Ez zaizu axola. Hori neuk erabakiko dut. Kaixo, eskultura ez dago areto berezi batera aldatu dugulako, baina dena ondo doa. Kaixo, ongi etorri Basakabira. Badakit nabaritu duzula zerbait falta dela, baina dena kontrolatuta dago. Eskultura ezin hobeto dago. Dena bikain doa. Aurkitu duzue? Oraindik ez, baina aurkituko dugu. Hemen jendea susmatzen hasita dago. Galderak egiten ari da. Frontoien ere ez dago. Maitane, gero dituko dizut. Lasai, agertuko da. Baitzaizkigu leku asko falta begiratzeko. Agian oker gaude eta alde egin du. Litzateke lehen aldia izango. Zure autoan goaz ala nirean. Itxaron, ondo pentsatu behar dugu. Baina zergatik. Aner, oinez joan baldin bada, ezin da oso urruti egon. Joango naiz ni. Zuk lagundu Maitan eta Leireri. Zer gertatzen da? Ez errez? Aner ezagutzen zaitut. Zer daukazu motxiran? Ez duzu bizkar gainetik kendu egun osoan. Ere gauzak? Astuna dirudi. Aner, mesedez, begiratu niri. Zutaz fidatu naiz. Zu izan zara? Ez da dirudiena. Da ni Alaiaren errua zelakoan. Ez da benetakoa. Erreplika bat da. Ze? Asteak eman ditut prestatzen. Zergatik? Benetakoa lapurtu behar nuelako. Baina utzia zua zartzen, mesedez. Ogitxi gortua prest dago, begiratu. Baitxe. Erregiten du! Bosko, bolobanak sartu behar dira, ordu erdi barru datoz gonbidatuak. Bai, txef. Bosko, kroketak atera emese. Bai, txef. Mugi! Bosko, bolobanak! Kito, ezin dut janari atera eta zuri lagundu aldi berean. Aka, jende gehiago behar dugu. Ez daukagu beste aukerarik. Ezin dute jakin. Eta gero ikuskaritza bat egin ziguten, baina gainditu genuen. Eta Boskoko hasi egin zen, gero eta eskari gehiago genituen. Badakit ez dela erraz sinistekoa. Ez duzu ez azaldu beharrik. Bagenekien. Zer? Beti batera esagertzen zineten, eta oso txarrak zarete gezurak esaten. Argi zegoen lagunak zinetela. Ez, bazkideak. Ba, nik elkarrekin zeundetela ere uste nuen. Zer? Eta ze papel daukagu kontu honetan? Ados, eskerrik asko. Oso ondo, psikologoak badaki lapurretarena. Baina nola jakin du? Alaiak deitu dio eta kontatu egin dio. Zentrora eraman dezaten nahi du. Eta esan dio non dagoen? Aurkitu egin behar dugu, ja! Hemen nago. Alaia? Ondo zaude? Zino beto? Orain baina astu dituzula bazterrak. Uste genuen aldegin zenuela. Hori zen asmoa, zure lagunarekin top egin dudan arte. Ze lagun?
Barkatu, Aner! Bera da. Zerbait egin dizu? Korrikatera behar izan dut. Baina uste dut ez dela basakabin sartzen, ausartzen. Oso arriskutsua da, Laia. Motxila lapurtu dit. Eskultura lapurtu dizu? Bisondia dauka, eta min utzi dut. Ezin nuen eraman. Hemen? Hemen non? Guazen? Bosko, bolobanak labetik atera behar dira. Bai, txef. Norari den txeladarekin? Ni bexamela nahazten ari naiz. Ozkailuan dago prest. Bexamela ondo doa? Bai, txef. Ze gogorra den enpresaria arrakastatxua izatea. Bosko. Zer? Lanera! Bai, txef! Hau desastrea! Kartzelara eramango gaituzte. Zuk uste kartzelan elkarrekin lo egiten utziko digutela? Ez zait gustatzen ez ezagunekin lo egitea. Arnaun da, fundazioko zuzendaria. Zer? Zergatik datora ingoiz? Lehenago etortzeko eskatu nion. Konbentzitu nahi nuelako denek abestu dezaten. Lehenago etortzeko esan diozu burdintxo falta zaigunean. Lapurtu digutela jakin laurretik eskatu nion. Zer lapurtu dute? Bihotza. Ikasleek bihotza lapurtu digute beren pasioarekin. Poste naiz. Eta zer da komentatu nahi zenidan hori? Ta? Non dago burdintxo? Ez. Beronekin horrero segungo da. Fresko, fresko. Espazio bikain honetan egingo dugu gala. Ezagutzen dut, bai. Ikusten duzun bezala agertokia oso handia da. Izar kantari eta konposatzaia parta den arren, pena litzateke horrelako espazio handi batez aprobetxatzea ahots multzo indartxoago batekin. Horregatik... Leire, hitz egin genuen horretaz. Zure senarrak, Oia. Senar, oia. zure senar oiak hitza eman digu. Gaur, Izarrek bakarrik abesten badu, opera kontzertu solidarioa eskainiko du guretzat abentuan. Ziur nago, Aitzoli, ondo irudituko zaiola talento handiko gazte talde honi aukera bat ematea. Zuk entzun itzazu, eta gero erabaki. Prest gaude! Epa, zer moduz? Joritzen naiz. Kaixo. Kaixo, gora, neskamutia, igo! Aitane, Leire! Aurkitu dugu. Zer aurkitu dute? Abestia? Abestia memorizatu dute? Azken unen arte aritu dira entxeatzen, ez da garazi? Eta Lorezainak ere abesten du? Bai. Ina, sí. Ikus dezagun ba? Animo, neskamutilak! Kantatu ezin gaur kantuan nauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantuan nauzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantuan nauzu, orain bat gara. Bueno, nahikoa da, eskarrik asko, Eskarrik asko. Benetan onak, ez da? Gala ez da ikastetxe bateko
emanaldia, eta zuk jakin behar zenuke, Leire. Badute maila, eta badakizu. Bai, ez dute gaizke kantatzen, baina egia esateko ez da bilatzen ari garena. Ta zer egin dute gaizki? Ez dut ulertzen. Benetan? Beiratu. Beiratu ze itxura duten. Gaizkile bat, kartzelan egondako lorezaina, lumaduna, beste hori bere tximekin, denak zikin. Beira, ulertzen ditut gauza moderno horiek, baina gu gara, gu gara tradizionalak, Leire. Bai, ondo egindako gauzak maite ditugu, dotoreak, klasea daukatenak, betikoak. Benetan ari zara? Nik dakidala, Kepaitxaide kartzelan egon zen eta beti babestu zuen dibertsitatea. Aizu, moztu rolloa. Zure alabak kantatu dezala. Eta elkarrizketa hau amaitu da. Niretzatez, hori bada fundazioaren jarrera, dimisio ematen dut. Ama? Egin egokiena iruditzen zaizuna, Leire. Sentitzen du. Bueno, Leire galdu dugu, baina burdintxo behintzat berreskuratu dugu, ezta? Maitane sentitzen dut, baina burdintxo behar dut minutu batzuetarako. Hori da, lagunduko diazu? Zer, baina nola... Gero kontatuko dizut. Ama... Sentitzen dut maitea. Ez dut lortu. Baina ez duzu zertan dimititu. Oso gustuko duzu lan hau. Beharrezkoa da dimisioa. Ez dut harremanik izan nahi zure lagunei buruz horrela hitz egiten duen jendearekin. Uste dut, enukela bestu behar. Zuk ez duzu ezer txarrik egin. Ez duzu zertan nuko egin. Eta ez didazu ezer zor. Abestu nahi baduzu. Abestu. Hori bai. Abestu ezkero. Gozatu estenatokian. Eta utzi danak hau zabalik. Bai? Ziur zaude honetaz? Ez da erraza izan, baina bai, ziur nago. Aner, zorte hon. Mila eskero grazi. Denagatik. Espero dut poltsa horretan hitz egin genuena egongo dela. Eta nik dirua ekarriko zenuela. Lehenengo ikusi egin nahi dut. Ara, ze ederra den. Dirua. Dena dago? Kontatu nahi baduzu. Ibano, besteroa zain daukat. Ez da inbizkor! Azkenean elkarrekin, Miriki. Atxilotuta zaude. Lapurtutako arte salerosketagatik. Zer? Enekien lapurtua zenik. Aurreko hilean saldu zenituen txillidaren bilanak ere, ez, jakina. Itzara kartzelatik libratuko. Dena grabatuta. Eskerrik asko laguntzaren gatik. Urtea genera matzen, harrapatu nahian. Poste naiz. Zorte hon, bizitza berriarik. Eta eskultura?
behar dugu. Froga gisa aurkeztu behar dugu. Eta epaiketa bukatutakoan jabe itzuliko diegu. Lan bikaina egin duzu. Ondo izan. Zer? Nola sentiarazten zaitu pelikulako zintzoa izateak? Oso arraroa da. Eta nork esango dio Maidaneri, urdintxo eraman dutela? Ideia bat daukat. Ez du funtzionatuko. Ei, oso ona naiz. Bai. Gonbidatuak gozez daude non dago janaria? Ideiarik ere ez, dimisio eman dut. Ama bat naiz, alabaren emanaldiaren zai. Besterik ez. Gogoratzen. Maitane, barkatu. Komentatzen ari ginen oraintxe, ardua oso ona da, baina zerbait jateko, laguntzeko, igual... Ba, egia esan... Barkatu, boluan bat? Oi, bikain. Eskerrik asko. Ez horregatik. Kanapekin flipatzen ari dira denak. Erabateko arrakasta. Eskerrak. Oian ez dure mugikorra, mezu bat uste dut. Oraintxe bertan dutxa bat hartzea da nahi dudan gauza bakarra. Onartu egin haute. Zer? Baskulinari zenteren onartu egin haute. Eta beka osoarekin. Oian ez zorionak! Oiane! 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 Zer gertatzen da? Baskulinari zenteren hartu naute. Eta beka osoarekin. Wow, zorionak, Oiane! Aizue, hau sukalde bat da, ez futbol zela ikutre bat. Oianeri beka eman diote baskulinarin. Ah. Zorionak. Ei, ze ondo! Ze ondo, Oiane! Idiazabalgo gozamena deseraikitako intxaurraren gainean? Aita! Ara, Posko, zorionak, neure begiekin ikusi nahi nuen hau. Eta etortu behar dut, harritu egin nauzula. Arroparena azaldi ezazuket. Negozio oso arrakastatxo dela esan itinikok. Eta zure bazkideak karak bat. Hau, oso ona dago. Eskerrik asko. Familia enpresan sartzari dagokionez, pentsatu dut, eta enpresan egon beharko zenuke. Barkatu! Barkatu! Zuzendari izendatuko nauzu? Hori gehiei izango litzateke. Baina arrazi duzu. Nik uste nuena baino trebatuago zaude. Eta frogatu egin duzu. Aita, ni... Merezi duzu. Egin duzunak. Balore handia du. Ez, itxaron. Meritua Oianerena da. Hau da, nire bazkidearena eta ez nirea. Egia esan, uda honetan behin baino gehiagotan sartu dutanka. Bosko, orain behi utzi nozula harrita zur. Zure akatsak aitortzen ikasi duzu. Uste dut honena izango dela lehenengo institutua amaitzea eta gero unibertsitatera joatea. Zure bazkidea ezagutu nahi dut. Benetan. Uda batean lortu du zure amak eta biok zure bizitza osoan lortu ez duguna. Harritu egingo zaitu, bai. Zertan ari zara? Galaztear dago? Sinistu dezakezu, nik egin behar dut hau dena. Horretarako daude lagunak. Nik ez daukat lagunik. Hasi gara. Ta Oiane zer? Oiane nire bazkidea da, eta gorrotatu egiten nau. Harago, Bosko. Denbora asko eman duzu elkarrekin uda hontan, ez da? Bai. Eta berak zuri lagundu dizu, eta zuk berari? Bai. Eta uste dut batzuetan ondo ere pasa duzuela. Baliteke.
Orduan? Hori dela lagunek egiten dutena? Zuk uste? Bai. Gontzal, pentsatu duzu inoiz mayordomo moduan lan egiteko aukeran? Ez, Bosko. Baina eskerrik asko. Goazen. Eta personal assistant moduan, helduago ikusten zaitut. Garazitan oraindik ez dira agertu. Ies egin ote dute zerarekin? Ez. Azalpen bat izango du. Uste duzu konturatuko direla ez dagoela? Ezin dut hitzaldia egin. Bai, Maitane, egin dezakezu. Nahi duzu laguntzea? Zuzendaria naiz. Nire ardura da. Eta gainera zuk dimititu egin duzu. Gogoratzen? Egunon guztioi! Ui, zenba jende. Ze ondo. Nik nahi dut. Esan nahi dut. Bero dago, ezta? Ez dakit nola esan behar dizudan hau, egia esan. Bero dago, ala ni naiz. Maitanek esan nahi duena da, ohorea eta privilegioa dela zuei gala berezi honetarako ongi etorria ematea. Kepa Etxaideren jaiotzaren mendeurrena. Kepak inolare ezabatu ezingo den oroitzapena utzi zigun artearen eta musikaren munduan. Eta horregatik oso zaila da guretzat zuei hau kontatzea. Ez diot arazotxo deitu nahi, baina egia esan ez daukat beste aukerarik. Ez zaitezte beldurtu. Zuekin, Kepa Etxaideren legatuaren zati bat. Utxune existentziala hil. Zergatik deitzen diozu horrela? Eskulturaren izenburua da? Zenekien? Ez da burdintxo. Zertze bien pentsatzen, Kepa? Ezinezkoa da jakitea. Zeren Kepa zen ameslari bat, zalantzarik gabe. Ikuskizunaz eta batez ere Kepa Etxaideren espirituaz gozatzera gonbidatzen zaituztegu. Eta hasteko, dantza emanaldi bat ikusiko dugu. Txalo bero bat. Utzi duzu. Beste kontu askotan bezala, arrazoi zenuen. Dirua ez da dena. Eskerrik asko nire bizitzako udarik divertigarrienetako bategatik. Baina batez ere, eskerrik asko nire laguna izateagatik. Zertan ari zara? Entzun guztiok, Bosko Núñez de Salazar nire laguna da. Oiane, dantzan ari dira, zaindu zure portaera. Barkatu. Badakizu, hau amaitzen denean edo zer gertatuta ere, zure ondoan jarraituko dudala, ez da? Zer? Funtzionatu du, ez da?
zure zaintzan ez bazara ondo moldatzen, artearen munduan sar zaitezke. Alaia, heldu da. Guazen. Dena prest daukazu? Ezin duzu itxaron, gala amaitu arte. Zenbat eta lehenago, hobe. Baina lagun honak egin ditu, eta agurtu nahiko ditu. Ziur lagun honak egin dituzula, Alaia. Baina orain okupatuta egongo dira. Beste batean hitz egingo duzu beraiekin, bai? Hemen daude? Alaia, Izar orain txaterako da. Barkatu, baina Alaiak gurekin etorri behar du. Izarra animatu behar dugu. Geratu naiteke. Hori da benetan nahi duzuna? Egia esan, asko pozten naiz. Segi. Eskerrak, jadenekien ze gehiago asmatu. Lan bikaina. Zorionak. Eskerrik asko zuri, konfiantzagatik eta laguntzagatik. Esker. Kepa Etxaidek beti lagundu zien musikaren munduko talentu berriei. Hasieratik konturatu zen... Enuke fundazioarekin kolaboratu behar. Oso gaizki portatu dira. Baina, oraintxe dituko dizute? Zer gertatzen da? Izar, begiratu niri. Ez alferrik aldu aukera hau. Merezi duzu. Honetarako prestatu zara urte hauetan. Eta ia nik bezain ondo kantatzen duzu. Baina ez da bidezkoa. Zu ere prestatu zara. Eta saioa, denok. Entzun, Euskal Herri osoan flipatu egingo dute zurekin. Izugarria zarelako. Inoiz ezagutu dudan abeslaririk onena. Sekulako talentua duzu. Eta ezin arroago nago zutaz. Eta orain, zuekin, Izar Aizpurua! Izar Aizpurua! Netxo bat, mesedez. Zuzeneko arazoak. Animo, Izar. Atera eta jan itzazu. Zer gertatzen da? Ez dakit abestu nahi dudan. Maitia, erabakia zurea da. Eta egiten duzuna, egiten duzula, beti egongo nahi zutaz oso harro. Naiz ta beldurrez etorriaren zerbait daukat azaltzeko. Iuntasunean murgildu ninduten nire barnea itzaletzeko. Baina ez dakite izarren antzera nire argiak hauez gehiago ikusten dela. Ez dakite izarren artean nire bidea aurkitu detela. Itotzen hasi naiz abesten, ez dakidalako nor naizen. Denbora asko daramatzu izaten saiatzen. Argi urtetara bidaiatzen, ez dira zure kezka
Kepa etxaide oroitzeko gaude gaur hemen. Enuen ezagutzeko plazera izan, baina irakurri dudanez, uste dut Kepa arauak hautsi zituen norbait izan zela. Eta beraz, ziur nago hemen egongo balitz, egitera noanarekin ados egongo zela. Izan ere, eskemak apurtzeko daude. Eta inork, heliguke agindu behar nolakoak izan, nola jantzi, edo norekin maitemindu behar dugun. Lagunak, zatozte ona, eta denak entera daitezela. Garazi, Aner, zuek ere bai. Ze kolorekin, ze jarrerakan, ze jostaiekin, ze generotan sartu. Esan ziguten umeak ginenean. Ze itxurekin, ze kuadrilletan, ze gorputzekin, ze kaiolatan sartu behar gera. Esaten diguten dena. Entera daitezela, hemen dena ez dela, eske me krioten bezala, entera daitezela. Uazkeak izateko jaio garela. Beti zutik, beti aurrera. Nortasuna da jarrera. Dugun bezala bizi dugu bizia. Urdin arruxa zuri batez edo guztiak. Norbere eran, norbere matxan, norbere gustokoarekin arrutan. Zer da, azkurra ematen dietena. Entera daitezela, hemen dena ez dela, eskemek dioten bezala. Entera daitezela, uaskeak izateko jaio garela. Beti zutik, beti aurrera. Nortasuna da jarrera. Dagoena da, egiten nahi duena. Ez galdu denbora, ez begiratu ikusten denera zen. Barruan dagoena da, Egiten nahi duena. ez galdu denbora, ez begiratu ikusten denera. Beti zutik, beti aurrera. Nortasuna da jarrera. Beti zutik, beti aurrera. Hau da gure izaera. Hau izan da, Euskal Herri osoak ikusi du. Hau izan da, izugarria benetan. Batzuetan merezi du arriskatzea, ez da, zorionak, Maitane. Beire, arrazoi zenuen, zorionak. Lehen esan didazun hori Ze? izugarria naizela.
Ze? Benetan esan alduzun? Ez, zu konbentzitu eta gero denok ateratzeko izan da. Ergela zara. Bai, baina zurekin nagoenean bakarrik. Bakizu zergatik? Ez? Esan? Zergatik? Zutaz maite mindutan nagoelako. Benetan? Maite zaitu dela esan eta erantzuten didazu? Ez dakit, landu pixka bat gehiago. Ez duzu inoiz pelikula romantikorik ikusi. Nik ere maite zaitu dela bagoa. Esnatzerakoan txantxan gorri bat ikusi nuen gelan ta gero beste bat ta beste bat inguratuta nengoen txantxan gorria gelako zapaian txantxan gorria gelako zapaian. Baitira. Ama, oso ondo kantatu duzu. Entzun nauzu, zure ama gonbidatu nau, eta ezin nuen aukera galdu. Maixa. Eskerrik asko, mila esker bioi. Ezin dituen gurasoak aukeratu Alaiarentzat. Alaia. Zu izan zara. Ez dakiz zertaz ari zaren. Ez da pentsatu bere ni besarkatzea. Neska gogorrak gara. Eskerrik asko garazi. Benetan. Bizitza aldatu didazu. Onerako, espero dut. Oraingo zaurten, ama bat eta aizpa nagusi bat irabazi ditut. Zerbait daukat zuretzat. Burdintxo bis! Aitortuko dizut, benetakoa baino gehiago gustatzen zait. Ba, uste dut Maitan ere oparituko dio dela. Burdintxoren falta somatuko dugu. Eskerrik asko guztiagatik. Ze? Ez, ez da pentsatu ere. Iaz galdu zenuen, baina aurten zure txanda da. Zu nirekin zahatoz. Baina nora goaz. Garazki? Egunero dituko dinat. Lagunik onena naiz. Aizue, ez da gertatzen da hemen. Behar bezalako agurra egin behar dugu. 1, 2, 3, 4. Berriz da ondo pasatzera gatoz. Dantzatuta bestera. Ikasteko asmoz. Amets berria. Ezagutu. Maitasunitza. Xuxurlatu. Izarazpia. Oiunatu. Entzun orain zu. Ezinak inoiz datorren udarik onena. 1, 2, 3, 4 goazen. Batzuk ez gara basakadiko ume mokoak. Zerua da gure muga bakarra. Gazta gara. Ezinak non dagoen udarik.
datorren urtean ze. Datorren urtean gehiago.